Datozen udal eta foru hauteskundei begira, Bizkaian egingo dugun ekitaldi nagusia aurkeztu nahi dizuegu gaur berton. Kanpaina hasiera egingo dugu maiatzaren 9an eta injustu hemen bertan egingo dugu Bizkaiko areatza, o Bilboko areatza parkatu. Duela lau urte kagunkigarri eta ahaztezin eura bizi genuen toki berean. Euskal Herria Bildurentzat plaza hau oso toki berezia da. Hemen elkartu ginen duela lau urte. Hauteskundetan parte hartzeko aukerarik izango genuen ala ez jakin gabe. Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren erabakiaren zain. Gorputzak ogortuta geneuzkan, tentsioaren eta orduritasunaren ondorioz. Hainbeste lan eta hainbeste herritar aldaketarako prest, baina esana, Espainiar estatuak parte hartzen utziko ote zigun ala ez, airean zegoen oraindik. Konstituzionalaren erabakia jakin genuenean, tentsio eta orduritasunak ilusio eta indar estanda bihurtu ziren. Poza eta lanari ekiteko gogoa eta aldaketarako haize berriaren freskura. Duela lau urte, Ariatzako plaza honetan lehertu zen aldaketarako indar eta ilusio uolde horrek, Bizkaiko lurralde osoa blaitu du. Gure lana izan da, Eusko Alderdi Jeltzaleak hiru hamarkada luzetan Bizkaian eraiki duen eredu injustua ilustea. Gutxi batzuen privilegioak agerian ustea, klientelismo kasuak salatzea, erakunde publikoetatik interes pribatuen mesedera hartzen diren erabakiak azaleratzea. Eta batez ere, Eusko Alderdi Jeltzalearen eredu injustuaren aurrean, gizarte hobeagorako alternatiba proposamen zehatz eta egingarriak plazaratzea. Urrengo hauteskundetan alderdi edo sigla batzuk irabaztea baino, askoz gehiago dago jokoan. Jokoan dagoena da, nork aginduko duen Bizkaian. Gizartearen 1% interesak defenditzen dituztenak, edo herritar guztien interesak babesten dituztenak. Aldaketa abian dago Bizkaian. Duela lau urte, Ariatzako plaza honetan lehertu zen ilusioa eta indarra ugalderekin jarraituko dugu. Azken urteetako errealitateak erakutsi dugu, aldaketa hori sakontzea eta indartzea inoiz baino beharrezkoago dugula. Gizartearen gehiengoaren bizi baldintzako betzeko, gizarte berriari erantzuteko eta herritarron interesa defendatzeko beharrezkoa da Eusko Alderdi Jeltzalearen eredua Bizkaitik kanporatzea. Maiatzaren 9an, arratsaldeko 5:30etan elkartuko gara. Gure gau berezia izango da. Bizi izan genuen tokian, toki honetan, egun hartan lehertu zen ilusioa lanerako gogoa eta aldaketarako indarra kanporatu, konpartitu eta berrituko dugu berriro. Guztiok gonbidatuta zaudete.